geldi egoteko, Gorka. Zergatik ez didazu kasu egiten? Zergatik ateratzen nauzu nire honetik? Baina, aita, zenbat aldiz esan behar dizut? Utzi! Utzi! Utzi hori! Usteko! Zahar, ganora dadea. Herminia! Satoz! Eta jaso hau guztia! Jarri marrazki bizidunak! Ez, fil bat ikusiko dugu. Aurrak, egon geldi, aita egunkari irakurtzen ari da eta. Nik marrazkiak ikusi nahi ditut! Nik marrazkiak ikusi nahi ditut! Ixo, bestela gelara bidaliko zaituzte. Beti berdin, beti egin behar dugu berak joena.